dut harmonika. Hala. Kaixo Itziar, ni Irene naiz, eta maraka bat egin dut, eta horrela geratu zait, eta soinu hau egiten du. Agur! Kaixo Itziar, nik TikTok egingo dut.
Kaixo, gaur anai Santi joko dut pianoarekin. Agur! Agur Itziar.
Venga, hasi. Agur itxia! Agur! Itxia, nik egingo dut yoga. Este yoga saio batera. Gaur, tximeleten ipuin magikoa kontatuko dizuet. Eta zuek, ipuinean agertzen diren mugimenduak jarraitu beharko dituzue. Prest zaudete? Ba, hasi egingo gara. Ipuin honetan, tximeletak bihurtuko gara. Horretarako, hegoak prestatu eta hegan hasiko gara. Goazen babasora. Basoan, lore ederrak ikusi ditugu, eta haien inguruan biraka eta biraka hasi gara. Osondo, orain beste aldera biraka. Eguzki goxoa atera da. Kaixo tximeletak esaten digu eguzkiak. Kaixo eguzkia esango dio guk hegoak mugituz. Baina batean, lainoak etorri dira. Eta euria hasi du goitik bera. Lasai, gu ez bustitzeko tapatu egingo gara. Eta horretarako, gure gotorlekuak gordeko gara. Oso ondo ari zarete tximeleta txikiak. Kaixo, gaur anai Santi joko dut pianoarekin. Agur!